20 urteotan albiste asko eman dira ez, baina Irutsulokoitzak denak ez, gehientsuenak, esango nuke eman dituela, behintzat hiriari dagozkionak. Zuen kasuan, zein duzu gogoan Irutsulok emandakoa, agian baduzu baten bat buruan? Nik berri bat baino gehiago iruditzen zait, Irutsulok daukan balorea dela, nola ematen dion ahotsa jende ezberdinari, eta euskeraz aritzen den jendeari. Eta horrek kriston balorea du. Ze askotan, ahaztu egiten zaigu zenbat eta zenbat jendeari den lanean, eguneroko bizitzan, euskeraren alde, edo bizitza normaltasunean euskeraz, eta ahaztu egiten zaigu. Nik bai aipatuko nuke jendeari ematen zaion ahotsa. Ze uste dut horri oso garrantzitsua dela, eta askotan galtzen ari garela, ez? Bueno, batetik, eta uste begibistan dagoela, eta hitza saritu ere eginda horregatik, azken hilabetetan, pixkat mugimendu arrazista potente bat egon da Donostian, eta horri egintzaion jarraipena hitzatik nik uste eredugarria izan dela, eta guk hitzaren bidez jarraitu dugu, eta gainera esango nuke, askotan, guri fakultatean eta kazetaritza eta objetibotasuna, eta asko hitz egiten ziguten, baina kazetari batek zerbait kontatzen duen momentuan, ja, objetibotasuna desagertu egiten da, kokapen bat hartzen du, posizio bat hartzen du, eta posiziorik ez hartzea bera ere bada posizio bat, eta azkenean zuk zerbait kontatzen dezunean, kontatzen ari zeran hori ere ari zera sortzen eta eraldatzen. Eta beste alde batetik, eta elkarrizketak direnez gaur egun Irutsulokoitzaren oinarri sendoena, badaukat bat gogoan, eta hor begiraitunez, 2023ko urriaren 6koa, Unai Ribera eta Oian Arrazkini egindako elkarrizketa bat, ez dakit ezagutzen dituzuen, izen artistikoak, La Fulana eta La Mia Mari DJ-ak. Oso elkarrizketa potentea da, azkure handia sortu zidan niri, eta nire inguruko jende askori ere bai, reggaetoiari buruz hitz egiten dute pila bat, reggaetoiari ustez lotzen zaion matxismoari buruz hasten dira, eta gero esaten dute benetan ez dela matxista, kontua dela, gure begira dela oso klasista eta arrazista. Herri mugimenduei eta euskalgintzari ere egur pixkat ematen digute, eta pixkat garaibateko nostalgian eta betiko musika eredutan hiltzatuta ez ote gauden esaten digute. Hola, irakurri beharreko elkarrizketa bat, apuntatu. Zagit, maitasun handiakin jasotzen albiste bada, urtero errepikatzen dela, eta egin zezaketen, uko egin albiste horri, eta listo, behin esan dugu eta listo, baina, zuk ere parte hartzen duzu, Txillardegiren omenaldian urtero hartzen dugu parte, nik agurrantzatzet eta nahiak txistua, eta urtero errepikatzen den omenaldi bada, eta alare urtero itxoiten dugu argazkia, eta urtero ikusten dugu informazio guztiarekin, eta hori pasada bada.